ipurdiakin tiratzea eta luzatu ondo bizkar guztia. Emangoitu eskuak alde batea eta tira ipurdiakin beste aldea eta luzatu. Oso ondo, eta beste aldea luzatu. Bueltatu erdia. Eta gora, eseriko gea. Venga, mantendu bizkarra luze, buru alde batea eta jetxi kontrako zorbalda belarritikan. Venga, beste aldea. Bale, erdia, eta beira. Bale, eta gora. Eta listo, oso ondo. Espero eta asko gustatu zaizuela. Eta aurrera arte. Agur!